Bai, irutze zatela, ba, gizartik dauzkela bi bloke, zo bezango nuke gizonana da emakumina, eta bloke hortan ba, eredu jakin bat zabaltzeula, o nahi duela ba, gizarti eredu mota horta moldatzi, ez? Neskak, ja, denak gaude sartuta nire bai sartzen naiz talde hortan, pues, politia izateko, edo mutilek nire institutuan mintzat, ez die batek ezkatzen zehar ropa jantzi edo joten denak txandalakin behar den bezala. Ta neskak denak pues, politiego egoteko denak makillatu joan beharra. Denak illa txukun-txukun, denak politiek prestatuk. Ta eske, hain da diferentea neskantzako da hon rola bezala eta mutilentzako da hon rola. Emakumin kasun, ba, ez da gitaz, argalak izetia, titi hau nisek ukitzie, ire luze-luzie, eta koiek giltzi da minifaldia, ez? Osa, zen eta eredu horta askotan espazia moldatzen, ba, ez dakit, adibidez emakume lodi bat izen bat aldiz kritika usako lodi xeoti, ez? Baina emakume argale bat argale otize, ba, ez? Zen ingizarti interesatze zako lako, ba, eredu forma osek sortzi, ez? O, emakume batek buru rapatzu, ba, zenbat pertsonak komentauko eta esoneako, ez? Zenin hori ez, ba, gizartik espero dugulako emakume forma bat eta gizon forma bat. Jo, dezan enten dara ikuste jozo manikik, denak galtzak eraktaren bat den joan apos, sajeratu gabe olako iztarrakin. Eta hoi irreala da, persona batek ez... Ez dugun ikusi. Eh? Ez dugun ikusi, zenbat ikusi. Laiteko. Ah, olakoa. Eta hoi irreala da, persona bat, persona real batek ezin du horren gutxi pisatu. Zenbat aliz jo Europa denda batea da, ez dakit nire kasu hundi galdeu ba ekizele bateatik da, noskak nuen demostaiaz grandez, ez da, nire ekizele bat ez zati luitzen eta ja hundi sedanik enez. Duela bi urte galtza bat eroste zinu hogeita masei, eta nire guen diken onke ukin ezake, baina guen berrogei bat hartu beharra dozo. Eta ikitue, taiaje gero eta txikioak, pues, zure burukin gero eta okerrago sentitzeko, nire ustez. Eta ni oso presionatu sentitzen naiz igual zu mutilizala ezein beste. Baina neskak bat eze presionatzen gaitu eta iajekin asko eta moda kontu eta ikuste jozua modeloak denak diela palillo fin bat eta sentitzen zu eta hoi zu daukezo barrenean atue hoi dela politi izatea hoi dela. Tardun saiatzez hori bezalako izaten eta iaje gero eta txikigoak eta zure burukin inoiz ez ongi sentitzea, eta gehiro eta gehiro erosi, eta eskestak eta eskesaiatzeza zirkulo hortan ez sartzen, baina igual azkeneako inkonsienteki bukatzez hor. Bukle baten gaudela, ez? Osa, igual askotan kritikatzeu ba, gizartik eredu, o, bai, emakume eredu hori zabaltze, baina gero geuge askotan, ez? Ba, ez dakit, ba, olako erropi erozteuna, o, ez dakit, pizket boli ematezuna asunto horri, orduan denbora zuen bueltaka gaude, ez? Azkotan bat ez dakigulako nola arten hortik, baina. Nei iruditzen zait, kolonian anuntzio askotan edo kasi genetan adibidez, anuntzioin azkatu nola ja ikustez Paco Robanen anuntzioak. Da, neska, pos, izango azen bezala, jostaiu sexual bat, hoi erakusten due. Ta gero, olako anuntzioa gaina botatzen duela Paco Robanen anuntzioa, bi minututik behin ikusten dozala anuntzioi, gero ez zaita harritzen. Osa da, bost urtetan ikendu duzun lana anuntzio horrekin ja joan ikendu zaizu. Ja. Ta gero indarkeria matxisten aurkasteza zerbait ikendu eta olako anuntzioak onartzen balin badie, da deus egin bako ezazinu bezala okerrea joaten dela. Azken batean zertako gauden ezita ez, neska bezala sozializatuta, gizon bezala sozializatuta, goza desberdinak eskatzen zaizkigu, orduan gaitasun desberdinak garatzitugu. Edo juergatan adibidez. Beti, mutile joan beharra dela neskan gana, edo nahiz tabik nahi elkarrekin, pues, mutile joan beharra dela neskan gana. Beti, osea, nola bat esateko neska daula mutileen mende bezala. Nik uste ere bai izan ditikela, ni adibidez neska izango banitz, ba igual, gesto hori igual zerbait romantikoa bezala hartuko nuke. Beti, neska itxoiten egoten dela mutile. Edo kasi beti. Beti ez dela, gure gizarten beti ikusten dela
mutilei baten zeiola neskanganez, neska mutilengana joan eta esan egozen zerbait hartzea eta ez dakitze. Nei iritzet igualek, neska kuadrila, neska gazte kuadrila baten, baten bati gehiagian du lako emateio, atakiak, bueno, abotaka jartzea, biko txentarten da, eta azka launtzen, bi iru neska, antxe, kuadrileak zaintza rola hartzen du. Mutil bati gertatzea bali mazio dugu, lutziko hortxeko baten da, pasatzea honen etorrikoa, betire zainduta hola, baina ez hainbesteko atentzioakin edo. Ni neska lagun bati hori gertatzea bali mazio, nik ez pai hor laundu laguntasunen nahi nahiz fallatzen. Tan, ni mutila bali mazio, eta nireko lagola bali mazio, ba, bilar parrengo jot eta ez dut lagun bezala fallatu. Izan nahiz kabroi bat, eta parrengo jot, hor nik ingo jot, bazila dagoa, baina igual ez dut lagun bezala fallo bat bizi izan ez batek ez bestiak. Neska utzi izan manu hor, eta ni hor rondo neon parrandan, hor ja laguntasunan kodigoke desberdinak diala eta beti zaintza hoi, elkarren zaintza hoi, eta ez dakit. Ez dakit zein da nego kira ez. Ez dakit, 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 haitzen den kasue. Mutil bat neskaskokin jaten dena, hoi da el puto amo, idoloa. Eta neska joaten dena mutil askokin, zorra bat. Hoi da, daun adibidei garbina, hoi da eskribitzeko. Daun rola neskakin, pues, oen diken gauza askoin beharra die, asko. Boi, mutil batekin dezake hau, baina neska batek ez da hoi sexismoa da, hoi azkenen dano gailatzea, harrapatzea. Zailago dana da, hor gertatzen gauza xumegok ikustia, azkenen nola jatzea horta ez. Ezik eta prozesun, hoi esateako, oso tipo reputatzat eukiteako irukin ligatu da neska eta bere burua berriz arrotuta hartzeko behak irukin ligatu du lako, hor prozesu bat da eta hor pasadia gauza txiki pilo bat eta mezu pilo bat hoi gertatu alizateko, eta hoiek dira harrapatzen zaila. Bai, bai, azkenen potolonak eta pixka borratzen eta pixka kentzen zailatzea, baina azkenen egunerokotasun hortan bizi dian egoera bortitz txiki hoie, baina potolo ez egin bortitza dianak hoiek ez dian egin beste zaintzen. Mikromatxismo hitza erabiltzen dugu bereziki konstiente izateko jendarte honetan sufritzen ditugun diskriminazio guztiak ez diala makroak, ez diala oso handiak eta ez diala oso ikusgarriak. Bai, dagola egunerokoa gauza txiki eta ikusezinago ez osatua. Zeren erabiltzen zen gehiago mikromatxismoa, orain ez darabiltzen. Horremeste kategorizatzen zituelako pixkaterasoak. Nik uste modu baten hasi zela erabiltzen izendatzeko eraso kategoria hartzen ez zituzten jarrera batzuk, ez? Eta igual hor pixkatea hasi ziren mailei gainean jartzen eraso batzuk ez zirenak oraindik kontsideratzen eraso sexista, ez? Zen horrekin pedagogia bat egin behar izan da, ez? Duela bost urte esatea eraso sexista bat zela zerbait ez horren handia edo ez horren intensoa, jendearentzat ere exagerazio ikaragarri bat zen, ez? Izeberra, bueno, danok dakigu zer den, bai, badaka punta bat agerian gelditzen dana, ez, uretatik ateratzen dana, eta gero daka oinarri oso sendo bat ikusten ez dana, eta baino asko ze, ez, handiagoa dana, ez, puntatxo horren oinarria, hain justu ere dalako ezpunta hori azaleratzeko, ba, oinarri handi hori berdulako. Orduan nik esango nuke mikromatxismoak diala urreazpian dauden jarrera pila horiek, bai? Ez dianak hain agerikoak, ez dianak hain errex manifestatzen, askoz sutilagoak izan daitezkenak, identifikatzen zailagoak, baina sostengatzen dutena, dutenak oso-oso jarrera matxista izan daiteken batez, esatea emakume batei zuk ez dezu ezertarako balio. Ez, adibidez hori izan daiteke, bueno, matxismoaren oso jarrera agerikoa, bai, baina horren atzean egon daitezke gauza sutilagoak, bai, mezu iguala izan dezaketenak edo, bai, seguru altzaudezuk hori nahi dezula egin, ez, zalantza etengabe bat
edo zergatik zuk ez ez edo egin hau, zer zergatik etzea ama izan. Galdera hori erantzun behar badezu behin, bos, erantzuten dezu. Baina erantzun behar badezu, ez dakitzen bat aldiz, horrek ja beste oinarri badaka, ez? Eta beste zurekiko beste eraso mota bada. Orduan oso zaila da, esatea, hau da mikromatxismoa, hau da matxismoa, bai? Baina importantena dena da, ikusten ez diren gauza horiek esistituko ez balira, goikoa ez dela esistituko.